Zona handiko apustu baten atarian gaude herri kiroletan. Datorren apirilaren 2an, azken urteetako bi eskolari honenek, Iker Bizentek eta Mikel Larrañagak, elkarren aurkako apustua jokatuko dute Tolosako zezen plazaren. Eta horren inguruan jakiteko noski, zer hobeto bi protagonistei hitza ematea baino. Mikel Larrañaga, arratsaldeon. Arratsaldeon. Iker Bizente, ongi etorri. Bai, eskerrik asko. Ikusten duzu zein toki doktorera ekarri dituzten, hemen Cristobal Valentzia museoan gaude, Getarian, eta ez dakit, moda kontuetan bate jantziak zareten, ez, sekule onda zineten hemen, zeuk esango duzu? Ni aurreneko aldie etortzen izena, eta bueno, toki elegantea, eta bueno, moda asuntoan, gustatzen zait ongi jaztea eta baina oso espertoa ez nahi esan. Zegur, ikusi zaitugu doktore jantzite etorri zarela, orain lanerako arroparekin zaude, ez dakit? Bueno, ez, ni hemen kapotik eta ikusita zauet, lehen, baina barrotien baina izeme itxoan da legu politxe eta eleante gara ikustek. Moda kontuetan izarra genuen, Cristobal Valentziaga zeuek izarrak zarete aizkorari dagokionez, eta hilaren 2an Tolosan, izugarrizko jaialdia antolatu da, zuen elkarren aurkako lehia hori jokatzeko. Ez dakit, ara ere, galako jantzita joango zareten. Bueno, igual ni neuen ze txandara egon nago ez, da ikusiko jo. Irazu jo, galdu itean ara era, irazi izkio elean tertengo jo, eta bestela atzea etxea, umergo txandara jantzita. Traje onena jantzite joango zarete agian, baina kontua da, lanerako ere erropa beharko duzutela, lan mardulak hitzartu dituzuelako, 6 oinbiko, alegi 72 ontzako, eta 12 kanardiko ebakitzea. Iker, damutu altzara, jokoa hitzartu izanaz? Ez, ni nahiko guztua gelditu nintzen eunen bertan indako jokoakin, eta guaine, entrenatzen da oso guztua ibili naiz, gaina pustu mundu eta oso guztoka dauket, eta go ondikin hau bigarren apustu hau itxeko. Zeu ere, prest, pentsatzen dut. Bai, ez, azkenien eunien bastante guztua ertenian, engen unin ez da, oin preparatzen jo eta inda gero, joatzi beste izte gehiatzen. Halako lan luze bat, ez da jokatu aspaldian, eta ordu betetik ondo gorako jarduna da, grinarik igarri alduzu, piztu aldu, herri kiroletan? Bai, nabaritzen da ez, azkenen zuk esan bezala, urte asko die olako lanik ez denain, txapeldun eta txapeldun ordea haitxu dienik ez dau hola bain dela urte asko, eta nik inguru mintzat asko nabaritut ez, grinoi, jende gazteare asko aidan imatzen, eta ikusten da. Azpeiti alde horretan eta Mikel, entzungo zen? Bai, ez, azkenien Iker Bizente, azkenen urtetan hor onena izen da ez, eta lehenengo bile balkarri joatzie, azpeiti alde horretan, jendie piztu jo ez. Tira, gainera, zeurik esan duzue, maila nagusian azken urteetan, lehen postuen eta bigarrenean ez elkartu zareten bi eskolariak zarete, elkarren aurkariko zarete, eta hori 1998 gertatu ezten zerbait da, alegia garai hartan, Donato Larretxek eta Jose Mario Lasagazti elkarren aurka jokatu zuten, apustu historiko izan zela azpimarratu izan dute sarri, geu gazteagoa gara eta kaso ez genuen horren gertutik bizi izan, baina entzuna izango duzue, apustu horren inguruan. Bai, nik entzun izan dut, seguraskian izango nintzen urte bat neuken, baina nire atxeketan apustu eta txapelketa guzita amatzen zitean, eta seguraskian izango nintzen, baina nien nahiz akordatzen hango imaginik eta ez dauket zer, eta baina entzun da bai. Mikel, zeuko kerrezpa nahi, segun hartan betezen dituen 9 urte, noski gaztea zinen, gaztetxoa zinen, baina gero entzungo zenuen, ez da, apustu horren... Bai, ez ni nagoa horatzen ordungo kontuik ez, baina gero liburutan da ikusita apustu horren inguruen da irakurrita, gero jendi haituta entxogan. Ordukoa historikoa izan zela azpimarratu dute batean eta bestean, oraingoan ere errepasatzen aritu naiz, hemeroteak eta egunkari ezberdinetan eta idatzi dituzten kontuak, zeuen apustu erengatik ere gauza bera idatzi dute, alegia historikoa izan daitekela. Zeuek baduzue sentipen hori? Nik bai ez, azkenen, Mikele azkeneko urtetan big bate biliga, azkeneko urte hontan gaina, urrezko kopa irabazi diten, udan askotan irabazi dit, eta nik uste bereziki azkeneko urte hontan oso paren ibiligala, eta azkenen, olako apustu bat denen ez, biomenan arten, nik uste hoi betiko gelditzen dela, eta aberre apustu polit bat ateazkeo, eta
lan hon batin, nik uste geldituko dela. Zer geldituko den hori denborak esango du, edo datorren hilaren bien gertatzen denak esango du, baina egia izan, aurretik egin duzen lana eta kontuan hartuta, bintzate osagaiak baditu historiko izateko. Bai ez, ni pentsatzet azkenen urtetako bi eskola jonenak hor plazan aurrez aurre jarrita, ja izena behar joa ergen, nahi iruditzea, ja apustu handiken itxuria gela ez, da neu ikusten ez bintzet, da ni neure partetik dana ematetez, prepatzeko, eta nahi iruditzea gauza ondo dira, apustu handiat izango gela. Hilaren bostean, urtarrilaren bostean hitzartu zenuten apustua, errege bezperan, Tolosako Kantabrikon, apirilaren 2an jokatuko da apustu hori, joko hori, luze egin zaizue, bide hau? Bueno, nahi egizan lehenengo hilabetie, nahiko azkar pasatzen ez, da biharren ere, ze horregin, baina azkenengo hilabetea, luze egitea izatez, da ja bukatzeko gogo eta pasatzeko gogo ez. Egun eristeko gogoa. Bai. Iker, zure aldean ere, zure kasuen ere, luze izan da? Bai, bueno, luze ikarri luze zaitin, baina bai. Neire hoxe parten zait, hasieran igual oso azkar pasatzen da, fetxa azkar retortzen dira, baina, bueno, haine azkeneko egunok kosta egiten da pasatzea, buru ire buelta asko ematen zaio, eta, bueno, egunek luzegoak die, ez da aiatzen eune, eta, bueno, berre gutxinaka aiatzen den eune, eta, bueno, prestakuntza aldetik etare nik uste denbo, perfektoa izan du dela, 3 hilabeteko prestakuntza izan du da, orduan, hoi ibiltzen dik bestela txapelketatan dare prestatzeko, hortik gora nik uste beharrezkoa ez dela lan klase horitako, eta alde hortatik oso guztua. Pentsatzen dut, prestaketa garai honek bere aldiak izango zituela, oraintxe lan batzuk egingo zenitu zen gehiago, gero beste batzuk, ez dakit zerri erreparatu duzuzuk Iker? Bueno, azkenen nik indarra lantzet, resistentzia lantzet, teknikare lantzet aizkoan eta, bueno, bai, prestakuntzatan, normalen pikoak izaten die, nire pikoak eukitxo, toain, azken aldi noin dela 100 edo eukinun fuertena, horre oso nekatu eta ibili naiz, lan oso luze dielako eta lan oso gorrak inditzot, eta, hain buelta etortzen nahi zait, freskura izait etortzen, eta, pentsatet egun hortan, fresko naizela eta topea. Itzalpeko lana egin duzu gehien bat, etxeko lana egin duzu gehien bat, nahita hartutako erabaki izan da, nahita nahi zen nuen itzalean aritu gehien, plazara gehiegi azaldu gabe? Bai, hoi da, nik etxen nahi izan dut prestatu, lehenko apustueko, txapelketa batzutan da ere haitu nintzen aldi beren, baina igual, zitean ez du eguzten batzutan igual inbehar den entrenamentu egiten, beste txapelketa bateta izan da, eta hontan nahi izan dut hasieratik aurreneko egunetik nire lana esaktoin, gaina hortan oso buru gorra naiz ni, egunero nire gauzek jan, egunero nire entrenamentu, baten gaizkiten baina karro kontzientzio kristona sartzen zait, eta dena perfecto egin dut. Mikel, zeure kasuan, zeuk ere itzalpeko lana egin duzu gehien bat, etxekoa, baina ikusi zaitugu plazan ere, Urresporten txapelketan, aritu zara binakako txapelketan, horrek balio izan dizu, egunerokotasunetik atera eta gauza berriak plazako giro hori dastatzeko? Bueno, egizan, nik esan berbaldima hitze eman egon ez, txapelketa hortan erten nula, ez? Da hor, arrezkio erten zan apustu asunto hori ez, da nola hitze eman da nagoen, erten erran nagoen, da horretxat izan zan ez. Neuge kasu hortan nahi honun ez erten da, baina, bi eliminatoria izan ziren, eta hori pasau, eta gio aldan dana, etxien egitea ez. Da arrezki hori beste zio matea hori hotzen izan die, baina ez izan die, porque nahi irutza, apustu gauza zer joala ez, da azkenengo hilabete baten bintzet ez talako meni inun azaltzie, jendia errespetu eta itxurako bintzet. Hori da, egutean gorriz markatuta dagoena, hilaren bikoa da. Tira, Tolosako apustuan, 12 kanardiko ebaiko dituzue, eta baita 6 oinbiko ere. Olako lan batean, zein izan daiteke gakoa, irabazteko? Gakoa ez tarrexia ez, horrengatik da apustue, norberak bere estrategiak ibiltzetxo, bere eurklasek amatxetxo, orduan, gakoa ez tarrexia egiten niko hain ez dakitzen izango den gakoa, baina, nik uste falloik ezingo dela hin, hasita buka, bajatu gabe ibili, indarrez dare paren enberra dukezo hasiratike,
eta gero, teknikoki eta taktikoki falioik ezin. Azken urtetan, biokin hitz egin ahal izan dut finalen atarietan eta txapelketa nagusietan eta biek esaten zen idaten oinbikoetan asmatzea. Oinbikoetan asmatzea oso garrantzitsua dela. Oraingoan ere hala izango alda? Bueno, bai ez, oinbiko azkenien beste eurren aldin beste esigentzi maila dago ez, asko zandu joie, eta kasu honetan Euskal Herriko txapelketan laudi imezela hemen seidie, da, bueno, ja sei oinbiko bihaile bagarriken lan ondile da, seigarren nahi baitzeago, neki antzen maitea ez, da, oingo honetan nahi iritzizat, segun, ez da ikusteik ez, hasiera tipuzko leike, gero, baina ni pentsatzen, oinbiko horiek, freskona, ebaitzeituna eta horti ondo ona hartatzeana, seguramente, igual, behar irazi lezakela ez. Osondo. Iraupen froga baten traza du, zuek egingo duzen apustuak hori argi dago, lan mota baldintzatu duzuen prestaketa? Egin beharko lanak? Bai. Azkenen Mikelek esan duen bezala, 6 oinbikoik hor kriston pasada ematen due, txapelketan lau izatetxu eta ja asko ematen du, eta hor 6 oinbikoik nik uste, netzat bereziki, Mikel osongi moldatzen da beti oinbikotan, nire, azkenen aldin nahiko guztuan nabil, baina hortan desente, ibili nahi zenternatzen da. Eta gero ganerdikotan ere bai ez, Mikelek ikusi ditzen nola irabazi ziten abuztun, eta orduan, bin artene eozin eur klase dela ez dago alde hondik, eta lana espezifikoa du klase baten da besten, behin dut. Prestaketa aldi honetan, ikusi izan dugu sare sozialetan eta zeuke argitaratutako bideo bat, lan oso espezifiko egiten, indarrariketak eta egiten, beste aldi batzuetan, akaso mendira joan eta alakoak ere uztartzen dituzue, gauza ezberdinak egitea garrantzitsua da, Mikel, edo eurra moztea bakarri da. Ez dakien arentzat nola salduko zenuke hori? Ez, azkenien eurre moztute bakarrien jai dago, ez. Azkenien gorputzeko beste atalak landu inmerdi ez, da bai gimnasiun, bai fondo aldeetik mendira junez, da niretzako importanti bintzet puntu hori dana ikutsia, da eguneko juteko, egunea. Lehen, Ikerrek aipatu du, elikadurarena garrantzi handia ematen diozula, gihar luzeko lana da egin behar duzuena, elikadurak ze elikadura mota da horrelako lanek eskatzen dutena? Nik elikadura, oain gaina nahi izan dut, beti nahi izan dut kilon bat hartu ez, hauek ni baino kilo gehiago die, eta nik uste indar aldetik eta ni baino gehiago diela, eta pixka bat paren jarri nahi izan dut edo, eta gaingoan proteinatare geixo sartut, haragi gehiago janez, eta berre hasieratik eusten dioten bere hasierako arrankada horrei ez, eta elikadura gui komeni zaidu azkenen gorputzen alik eta grasa gutxina izatea, lan luzerako, baina indarra behar du. Orduan, proteina asko, arraie haragi janez, gero pasta, berdura tare asko, eta, bai. Horeka hori, beraz, garrantzitsua da, zeuk Mikel asko erreparatzen diozu elikaduraren gaiari? Bai, izan duain arte nion kaso handi egiten ez, eta ondu apustun, zer jo prepaunda izen honekin, bai, elikaduri asko behitu jotez. Neure kasun gaina aukeran kilo gehiagin nintzen, indar hori banauken, baina gero hau beste txapeketan aldin lan luzio da, orduan iraupen da horrek moztu diteu, da orduan nire kasuen kilo atzuken ditu, da garbi jan, da gehien bat erresistentzile, aguante hori lantzeko, ez? Nabaritu duzu? Bai, azkenien, igual alde batetik lehen gozakartu esun hori pixkat igual galduko nun, baina aguante aldetik asko zogoto. Tira, egin dezagun atzera pixka bat, nola oroitzen duzue apustu hitzartu zenuten egunura? Tentsio handiko eguneko momentu izaten da ez, azkenean, oso garrantzitsua da apustu hitzartzeko momentu hoi, erabaki bat obeste hartu, apustu irabazio galtzea eaman dezake ez, eta orduan, behintzat, saiatzen ga, bi partetatik norberan gustoko lan bat bilatzen, eta alik eta bentaja gehien hartzen bestei ez,
Eta, bueno, nik nervioso ondu nintzen hortan, jordatzen naiz, Mikelek eurguzik eman nahi zituen, nik ez nion utzi nahi eurguzik ematen, eta, bueno, horre eukiginun, gure gora berak eukiginitun, eta, bueno, azkenen gero apustu elotutako handa nahiko guztua batean nintzen. Mikel, zure lehen da biziko baldintza hori zen, egurrake zeuk eramatea, baina gero uko gintzen nion horri. Apustua kolokan, ikusi zenuen uneren batean? Bai, egizan, bolo baten ja pentsatzen duen ez genula ingo ez, porque behar horta ez duen zehitzen, nik nire kondizio hori izan, da ikusi nuen, nik ez baldin bandun hor zehitzen, ez zala apustu ingo ez, da hor duen, neure inguruguin deitzen duen, da hor zehitzie eragien duen, hasi que apustu egiteko arazo egitzen handik aurra, eta ingen duen da guztua bentzit. Okerrezpa naiz, azkenerako, zeuk Mikel zeio inbiko eta bikana erdiko eramango dituzu plazara, gainontzeko egurrak, zeuk Iker, derrigorra zen zeure egurrak ere plazan egotea? Bai, ez azkenen nik uste nun gure alden ez zegoela olako, ez zegoela diferentzik, batek bakarrea matxik eurguzik ez, txapelketetan da oso paren ibiliga, eske bereziki azkeneko urte hau izan du da, bik pare, nun baten batek irabazten zuen besteen bestek, nik txapelketa irabazin nun, berak urrezko kopa irabazizun, eta ez nun ikusten alde hoi batek eurguzia matxiko, nik uste bentaja desentea dela, eta bueno, alare, berak lan gehiago eman behar do, guk baino, eta bueno, baino bai, nik nahi nuen behintzat, 10 bat erdiko guk ematea, bazparre, eta bueno, hori xe. Osondo. Behinko esko hori ganditu zen duten, eta gerora, zeuk esan duzu, bere ala hitzartu zen duten apustu hori. Zeuk, eneko tainorekin batera, eta gero korreka uztartuta, Alex Txikonekin ere egin zenituen bere garaian apustuak. Oraingoan ere, zeuk deitu zenuen apustu egiteko aukera hori zabaltzera, zerk bultzatu zaitu horretara? Ez, egile esan azkenengo, lehen esan duen bezala behar, azkenengo urtien estu samar ibiliga ez, eta pentsatzen duen nire edadien aurrean ikula, eta pentsatzen duen ontxe ala garaia ez. Denbori hartu, prepa hau, eta Iker bezalagoa eskolai bati apustu gogatzeko ez, eta horretxeatik neure grupu inda hitzein, da hoxe pentsatzen duen, Ikerri desafilu gotatzi, eta ingen duen da guztua bintzet. Zeuk Iker, aurrez beste bat daukazu egin da, Xabier Orbegozo Arria Bosgarnarekin, orduan, orain gaztea zara, baina orduan are gazteagoa zinen, orain une hobean ikusten zara apustu jogatzeko? Bai, oain nik uste beste izkolari bat naizela, ordu noain di, 20 urte bakarran euzken, lan handi ezene bai nik uste 20 urteko mutil bat entzat, ez? Eta, oain dik aizkolari bezala esan zaun, hainbeste ingabea egon nitzela. Oain, ikusten nire burue bai golpe gehiokin, residentzi gehiok, buruz asko ze hobea naiz, eta, nik asko ze seguro ikusten naiz bain. Hain justu, zuen apustua hor dago, gorri zen markauta dago Herri Kirolen agendan, baina egia da Xabier Orbegozo Arria Bosgarrenak eta Eneko Tainok beste bat jokatuko dutela. Elkarren aurka apirilean baita, apirilean 24an, kasu honetan, badaude ez, apustuak eta ari dira pixkanak suspertzen. Bai, ez, azkenien aspaldiko urte hauetan, hola geldialdi bat bezala egon da ez, pandemia honek etzun launtzen ez, eta oinatzea berriz ikustea, saltzia hasi ala, eta nahi iruditzea asko egintza da Herri Kirolantza ona ala hori ez, da hemendik aurrea gehiago sortzeien ez. Saltza dela aipatu duzu, apustuen bidea jorratzea garrantzitsua da Herri Kirolentzat? Nik uste baiet, nik uste apustuk gauze espezial badaukela, nik bat jokatzeko aukera edukit, eta apustue diferentea da ez, azkenen tensioare asko ze handigoa da, jendeare gehiago erakartzen do, eta nik uste apustu mundue oso importantea dela hauek kirolen eta zeitu beharko lukela. Halere, apustuak tarteka izaten duelako konotazio negatibo bat ere, eta bereziki kaltea edo sordezake galtzen duen arentzat, zergatik uste duzu dela hori eta apustuak jokatzeko garaian, urratxe egiterako garaian, konotazio hori oztopo bat izan daiteken? Azkenien plaza bihutei ez, eta bate irazita besti galdu inberdu, da orduan, bigarren hori galtzaile bezala gehatzea ez, txapelketaten 6 o 8 gutea, orduan betire
puesto gehiotei ez, da orduan bigarrenak ez da hain galtzaile ikusten ez. Hemen nola bi bagarri dien, ja bigarrenak galdu indut bat irazi, da orduan pixkat, nor behantzagore, frakaso handi jo... Bai, zuri alabeltz gehiago da, ez da kasunetan. Tira, zuek zer dela eta hautatu duzu Tolosako zezen plaza? Zerbait bereziagatik jokatuko duzu Tolosan? Bueno, nik uste apustu handintxunak hor jokatu izango diela, ez? Azpeitinetare jokatu izan du die, Doneztebenetare jokatu dira apustu handi, baina handina nik uste Tolosan jokatu izango diela. Eta gero, Naparroko jendentzatetare Tokiona da Tolosa, Seitun sartzen da, Gipuzko arrantzate bai, eta nik uste ere bai leku nahiko zentrikoa edo dela, eta nik uste jendei oso gildu zaiola araiotea. Azken boladan, aizkolaren berrikuntza bilatzen duen egitasmoetan aritu zarete biok, hor Xerparena izan zen agian nabarmenena, tira, ez dakit urrengo jauzia, zein izango den museo honen gisako lekuetan aritzea, edo... ez dakit. Bueno, ez, launtze aldi maio erreki olai, guk ati ez aduta dauzkegu ez, da guk eozein legutan asko hain prez gauda. Baldu, berrikuntzarako tarterik aizkorak, teknologia berriak eta ze rol joka dezakete hor? Bueno, behar luke ez, azkenen gu horrekin ega borrokan azkeneko urtetan, oztopoak edo esente jarri dazkidu egia esan, beste izkolari batzuk badie oso guztoko ez duena gukitzeuna ez, eta nik uste nahita ezkoa dela kirola berritzea, bai lehenko sentzie euki, baina berritu beharra dau, eta guk hortan zeituko lanen, eta gu bintzat uste dela bidea, eta jende gaztei aliatzeko tare beharrezkoa. Tira, aizkora azkenean kirola da eta kiroletan denborek eta zer esan handi ezaten dute. Azken urteetan argi dago denborarikoenak egin dituztenak, Iker Bizente eta Mikel Arrainaga zaretela, izan Euskal Herriko txapelketan, izan Xerpakoan, naiz urrezko aizkoren eta urrezko kopan ere bai. Hilaren biko apustua galdu dela, irabazi edo gertatzen dela, mugarri izan daiteke zuen kiroli bilbidetan? Bueno, bai ez, azkenien horre lan bat jarritea geu, egun hortan bere denbora itxurantzeko baten einezki horre, denbora gorgeatzi ez. Eta zan dut, beste bat entzago referente ere ez, lan hortan bere denbora kuriosoa jartzea baldin badu, zan laike, denbora horrekin maili eragutzi legila ez. Nola nahiz da eur txarren batzuk tokatzez baldin behi eta denbori asko guten babintze, baina bere baten ebaitze baldin baitu, bere denbora baten, denbora horrek zan edula, más o menos, zen mailatago askola gehan, Zuretzat ere, garrantzitsu izango da, aprilaren bikoak ematen duena? Bai. Azkenen oso garrantzitsue, personalkin ere kirol bizitzan hori ez dakit garrantzitsu goik izango den, ogain arteko behintzat garrantzitsu nahi izango da, azkenen txapelketatik eta parte gutza garrantzitsuna apustu die, eta apustu bat biobenan artean, ez dakit nire bizin gehiago ingotene, hasi que bai, oso garrantzitsuenetat. Nolakoa aurre ikusten duzu apustuko eguna? Eta zerten pentsatzen, hau horrela izan daiteke? Bai, ni bueltak ematen dazkiot ez, ni gaina azken aldin nahiko nervioso jartzen naiz, eta Mikelen gatik deno, ni beti lehen lasai biltzen ditzen, eta nahiko nervioso jartzen naiz egia izan, eta pentsatu dauket gutxi gora bera egune nolakoa izango den, segetuko naiz goizten igual pixko bat beste gauzen bat izen odez zentratzen, eta geroan plazako egunen bertan bakit apustu estu eta oso gorra izango dela, eta burue prestatzen hortako. Zu, Mikel, irudikatu alduzu, plaza nola aurkituko duzun edo? Egile esan, nik ez dut denbora hartzen pentsatze horrez, azkenien egunin bertan junda izangoa izen berduna ez, eta azkenien ze pentsatzen azizkio azkenien burue jaten hastezea, eta nerpilu eta hastei ez, da azkenien nik egune berta arte Hobez pentsatu da. Pixat amaitzen joateko, kalean eta zer esaten dizuet, jendeak lehen aipatu duzu ikusmina badagoela, baina geratzen zituzte kalean, zer entzuten duzu kaletik? Nik herri ingurundan nahi loain gehien bat, nahiz asko ateatzen, antxe egunero entrenatzen eta han goi jendek eta gehien bat animoak eta benga, eta herri guzti ez bada herri etorri behar do apustu ikustea, eta
hoxe, gehien bat animoak eta aberre Gipuzkoar hori aurre hartu dioen, da holako, bai. Urraldean ez dakit, ze aipatzen den apustuaren inguruan? Bai, behar esan du bezala berdin ez. Azkenien jendi etortze zazu eta preparabaltzean da kadera egiten haste zazu ez, da behinga, eta napar hori nola onen da behar dago, aber hori irazte joan da behar esan du bezala berdin ez, bestaldetik gene. Kontua kontu, argi dagoena da, bi eskolari on eta puntako egon da, apustuaren kalitatea bintzat bermatuta dagoela, orain dena ondo irten dadila espero dezagun, eskerrik asko gaurkoanek gurekin izatearen, oso gustura egon gara, ez dakit, zuek ere ala egon zarete, baina bueno, urrengoan elkar ikusiko zarete, eta zezen plazan izango da, beraz sorte hon, eta gure aldetik bintzat honenak irabaz dezala. Vale, eskerrik asko.